Blenderrekin testurak nola erabili ikasiko dugu bideo tutorial honetan. Florentziako katedrala izango da gure eredua eta batez ere argazkiak erabiliko ditugu testurak sortzeko. Argazki irudi digitalak. Lehenik eta behin modelazioa errepasatuz katedrala sortuko dugu. Brunelleskik lortutako kupula famatua eta nabea gehi Giotoren dorrea. Planoa ekarriko dugu eszenara, internetetik lortutako oinplanoa, eta bertan zirkulo bat gehituko dugu eta zirkuluaren aldeak zortzira definituz oktogonoa lortuko dugu. Z ardatzean R sakatuz biratuko dugu eta goiko planoaren marrazkia egingo genuke beharrezko forma guztiak sortuz. Goiko planoa lortzeko 7 tekla sakatuko dugu edo menutikan view top vista. Biraketa zentrua aldatu nahi badugu, object transform hainbat aukera izango ditugu bertan. Behin oinplanoko formak eginda, aurreko biztan beste irudi bat gehituko dugu laguntzeko eta bihurkinean erabilitako prozedura errepikatuko dugu. E tekla formak biderkatzeko eta Z ardatza goraka egiteko eta ondoren S aginduarekin S tekla sakatuz zabaldu edo estutuko dugu, eskala eginez. Behin eta berriz errepikatuko dugu prozedura eta E tekla eta 0 balioarekin plano berdinean eskalatuko dugu hurrengo forma bertatik irten dadin. E tekla, gero Z eta gero S. Kupularen puntan dagoen esfera egiteko, gehituko dugu eszenara esfera, S tekla sakatuz eskalatuko dugu eta gezietatik tiraka edo G teklarekin eta ardatzak aukeratuz kokatuko dugu kupularen puntan.
ongi kokatzeko bista ezberdinak erabiliko ditut. Orain aurreko bista, Z eta I ardatzak izango ditut aukeran, eta goiko bistan I eta Ixa ardatzak. Hobeto ikusteko, sare begi moduan jarri gaitezke, eta kupula egindakoan nabea egingo genuke. Prisma errektangular bat da, eta kokatu ondoren S aginduarekin eskalatuko dugu. Jarraian, Kyotoren dorrea egingo dugu, planoa jarraituz, baina interneteko plano hau alderantziz dagoenez, dorrea beste aldean kokatuko dugu. Beste irudi bat ekarriko dugu eszenara, katedrala egiten laguntzeko, internetetik hartutako argazki bada. Irudia biratuko dut, I ardatzean, ondoren Ixa ardatzean, 90 gradu emanez, eta S sakatuz eskalatuko dut. Dorrea luzatzeko planoa aukeratu dezakegu, goiko planoa, eta Z gezitik tiraka lortuko dugu forma luzatzea. Behin goiko planoan, subdivide emanda, 4 zati sortuko ditu, eta puntuak aukeratuz, kasu honetan erdiko puntua, aurreko bistan puntua tiratuz 4 zatiko teilatua lortuko dugu. Nabearen 2 uretako teilatu egiteko goiko planoa ezabatuko dugu, eta puntuen artean zuzenak sortuko ditut. 2 puntu aukeratu eta F tekla sakatuz zuzena sortuko dut, eta 2 zuzen aukeratuz eta F tekla sakatuz planoak lortuko ditut. Erdiko zuzena aukeratuz, Z gezia tiratuz lortuko dut 2 uretako teilatua egitea.